Batxilergoko beste modalitate bat, giza eta gizarte zientzien modalitatea izango litzake. Hemen aman komunitateko ikasgai ez gain, berez itxasunetako bat, gizarte zientzia aplikaturiko matematika da. Matematika hau, lehenengo eta bigarren mailan aurkitzuko dago ikasliek, eta berez itxasuna gehien bat, ba, estadistika eta probabilidadian, inar gehiago jartzen dagoela, beste matematikakin alderatuta. Horrez gain ikaslia lehenengo mailan, ekonomia eta mundu garaikidearen historia aurkiko dago, eta baitxa bigarren mailan, enpresa ikasgaia eta artearen historia. Ikasgai horrekin bilatzen dena da ikaslia ba, prestatzera ba, goi mailako ikasketa batzuk lantzeko hurrengo urtietan. Horre aurkitzuko genituzke bai filologiak, filosofia, ero historia bezalako ikasketak, baina baitxa gizarte zientziei loturiko ba, ekonomia alorreko ikasketak, kazetaritzak, zuzenbidea, gizarte hezkuntza eta gizarte langintza, aur eta lehen hezkuntza adibidez, horrek aurkitzuko genituzke ikasketa bezala, ero lanbide heziketara bideratuta bai, administrazioa, gizarte zerbitzuak, merkataritza, ostalaritza, ikasketa guzti honek, honein artien aukera ezberdinaz, eta ikasliak aurkitzuko hau gehien gustatzen jakona eta gehien erakartze dutzena bere ibilbide profesionala begira. Beraz, urte honek hurbilketa bat eskainiko dutzie, alor ezberdin horre itxara eta gero gehien erakartzen dutzen ibilbide hori aukeratuko dugu aurrera inalizeteko eta bere ikasketak bukatzeko.